Kaixo, goazen ikustea ze diferentzi dagoen zenbaki propio eta impropio baten artean. Zenbaki propioak izaten dira osoa baino txikiagoa. Eta horregatik zenbakitzailea izaten da izendatzailea baino txikiagoa. Adibidez, 5-6 hori marrazteko nik oso bat bakarra nahikoa dut hartzen dut osoa 6 zatitan egin, hartzen dengo erdia gio bakoitza 3tan egin, era kontara baditut 6 eta 5 hartu. 1, 2, 3, 4, 5. Hau izango litzake propioa, zergatik osoa baino txikiagoa delako. Eta zer gertatzen da impropioekin? Impropioak dira zenbakitzaileak izendatzailea baino handiagoa denean. Beraz, unitatea baino gehiago da. Adibidez, 10 eren. Horra nik hasten baldin bat erena egiten, eren bat egiten dut hemen, beste bat eta beste bat, osoa 3 zatitan. 10 hartu behar ditut. Ez da nahikoa. Beste bat egin beharko dut. Jaba, 1, 2, 3, 4, 5, 6, horredik gehiago. Eta hondi beste bat gehiago, 10 izan arte, horra ditut, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Horregatik, impropioak dira unitate bat edo oso bat baino gehiago dituztenak. Eta propioak batean bakarrik sartzen dira. Zer gertatzen da? Bagun normalean erabiltzen dugu propioak. Eta impropioak daudenean pasatzen ditugu eraontara. Zenbaki arrut baten eta propio baten arteko batuketa moduan. Zergatik? Esatea adibidez, zenbat gazte erosi ditut? Erosi ditut 20 eren. Ez du zentzura askorik esatea 20 eren. Esan beharko nuke zenbat oso eta zenbat eren. Ez baianak puskatuta ematen etxea, noski. Orduan, goazen ikustean nola egiten dugu aldaket hori. Orduan, 9 laurden. 9 laurden nola pasa zenbaki arrunta eta propioa izatera? Egiten dena da. Hartzen dugu, 4 zatitan egin, horren hartzen dut 9 eta 4 zatitan egin. Zenbana da, 2. Eta ondala, 1. Beraz, izango litzake, 2 oso, gehi, eta ondarra zenbana, 4 1. Ondarrak, 4 izateak jarretzen. Ere ontara pasatuko genuke. Adibidez, 27 bosten, berdin, hartzen dut 27, zati 5. Zenbana, 5, horren dira, 5 oso, gehi, ondarra, 2. 2 bosten. Era ontara pasatzen da. Zenbaki, impropio batetik, beste ontara, osoa eta zatiki propio batea. Eta alderantziz, nola egiten da hemendik impropio batera? Arrexena, izango litzake esatea, hemen 4 jarri bat dugu, derrigorrez, 4 dena dialako. Horren, zenbat 4 ditu hemen, behin behar da, 4 bidar 6. 6 bidar 4, 6 bidar 4, 24. Gehiru, 27. Horren ditugu, 27 4. Era ontara. 4 oso eta 3 amarren. 10 diadenak. Eta zenbat 10 ditugu hemen, bidar 10. 4 bidar 10, 40. Gehiru, 40 eta 3. Eta hori izango litzake, propio eta impropioen arteko desberdintasunak eta erlazioak. Beste bat arte, agur!